Eusko Alderdi Jeltzaleak antolatutako topaketa honetara etorri zaretenoi guztioi. Gure alderdiak gizarteari gaur egungo mundualdi honen gai eta desafioi buruzko gogoetak, Euskadiko herriari eta euskaldunoi bete-betean eragiten digutenak eskaini nahi dizkio. Hoietako bat, krisi ekonomikoa da, eta honek ekarri duen langabezia. Gaurko ekonomia zertan den eta izango den jakiteko deitu dugu Joseba Barandieran. Bera, ekonomia aditua. Euskarazko komunikabidetan entzun, ikusi edo irakurtzen ditugunok oso ezaguna da Joseba. Bere azterketa argiak kontuan izan ditugu ekonomia hitz egitera deitu diogunean. Beraz, eskerrik asko, Joseba, gure deiari erantzuteagatik. Eta zein dan Joseba Barandieran, Andueza, bera legazpiarra da, Euskal Herriko Unibertsitateen ekonomia lizentziaduna eta azken 11 urteotan Bilbon ekonomialari gisa dihardu. Era berean, Euskal komunikabidetan aritzen da. Berria, Argia, Euskadi Irratian, argisaria jaso zuen 2009 urtean irratigintzan krisi ekonomikoaz egindako analisiengatik. Ekonomia aditua beraz. Eta, ahaztu gabe baitare, hauzka beste afizio batzuk bertxotan ere, gaizki ez da moldatzen. Ondore ez, Baina, ekonomiari aria hartuz, zer ari da gertatzen estatuen zorrarekin, eta bide batez, nola eragiten dio zehazki Espainiaren egoerak gure herriari, gure enpresariei. Zertan da euroaren etorkizuna, eta zertan da Europako gobernu buruek hitzartu duten itun fiskala. Zer da hori zehazki eta nola eragingo digu. Ze baliabide dauzkagu eta zertan jarri behar dugu herri gisa gure indarra eta ahalegina krisiari aurre egiteko. Arlo publikoak eta pribatuak elkarrei bizkar emanda jardun dezakete, ala beharrezkoa alda elkarlana. Adibidez, Gipuzkoa aurrera bezalako eredu batek balio aldu, beharrezkoa alda. Nire asmoa gaurko zan pixka gehiago sarrera bezala bintzat. Kontatzea, oin zehazki non gauden Europa edo Euskadiko ikuspuntu batetik epe laburrean ze gertatzen ari zaion gure ekonomiai eta gero pixka aipatzea, epe luzeragoko erronkak edo non dauden, ez? Ez da hemen konponbide marabillosoik topatzeko momentua, esan kontatuko dituan gauzak oroar pentsatzen dute ezautzen dituzuela eta badakizuela eta ez dela nobedadea handirik egongo alde hortatik. Eta kaso, ez dakit galdera erantzunak edo izan litezke igual interesgarriago edo gero bai idoiak epatu ditun gaietan edo bestela, ez? Barkatu, miren naiz. Miren naiz, baina lasai. Baina sarriegi bai, ez? Elgarresta. Elgarresta, orduan ez du intzaitu. Bale. Barkatu. Hola xe kontua. Esan didate, erdi txatxa pentsaudet izan dela, baina hemen batek erderaz o euskeraz ulertzeko arazoik ez dukiko, ala? ¿Alguien tiene algún problema así con el euskera particular? No. ¿O qué? No, ez dut ikusten esku asko altxatu denik, pentsatzen dute eraman garri izango ala hitzaldi ez. Pixkak, kontatu nahi nuzena labur esateko da, oin epe laburrean jendeak kezka asko duka, ez? Ekonomia ze pasatzen da, batean etzan krisirik, gero krisia beste gauzaik ez dago, eta badago olako kezka orokor bat, ez? Zer gertatzen ari da, ez? Eta nik esango nuke, 2012an gaude, pasatu dira 4-5 urte hau desenten hasten hasi zanetik, eta esango nukena epe laburrera begira da bintzat, atzozen bizpairu urtetarako aurreikuspen ekonomiko nahiko beltzak dauzkagula, ez? Hazkunde negatiboa, txikia, eta langabezi altua oroar, ez? Hola simple esan da, eta hori aldatzeko, lehen telebistakoak galdetzen zian, eta hemen pentsatu behar duguna da, ekonomia zer da, ez? Ekonomiak esaten diguna da, gizarte batek, edozein gizartek, zer ekoizten duen, nola ekoizten duen, ze teknologia erabiltzen duen hortarako, eta norentzat ekoizten duen, ez? Nola banatzen duen gizartearen artean ekoitzitako hori, ez? Eta, karo, hor,
nola, eta norentzat galdera horietako bakoitzak finkatzen du gero, ze sistematan edo ze gizartetan bizi garen, ez? Orain naiz da jendeak kezka asko agertu ekonomiagatik eta bar, pentsatu behar duguna da, euskal gizartea munduan kokatzen baldin badugu, gure arazoak txikiak direla, esan dut, gizarte aberats bat garela, munduan dagoen panorama orokorrarekin alderatuta, eta gero badagoela kontestu makro bat, kontestu handi bat kontrolatzen ez duguna, eta nolabait emanak zaizkigula joko arau gehienak, ez? Esate baterako, eta hori 21. mendearen ezaugarrietakoa da, jendea, gutako bakoitza, bizigaren bezain ondo, toki jakin batean jaio garelako, hau da, hori da gehien baldintzatzen duena pertsona baten bizi maila da, zein herrialdetan jaio den, eta hori da, herrialdetik herrialdera ez delako posible, jendearentzat mugitzea, hau da, mugak daudenez, jendeak ezin du joan nahi duen herrialdera, edo behintzak trabak dauzka hori egiteko, ez? Eta beste alde batetik dauzkagu kapitalak, nolabait dirua, mugitzen dena herrialdetik herrialdera ikasi inungo muga eta kontroli gabe, ez? Hau, nien nahi sartuko etikoa den, ona den, txarra den, nik konsideratzen dut hau dela joko zelaia, eta joko zelai hortan horrek baldintzatzen ditula hainbat egoera, ez? Nik orain hemen kontatuko dizuet dana da, gure ikuspegi txiki hontan, epe laburrean ze ikusten dan, beti esan bezala sistema hortan, eta epe luzera begira, nondik joan beharko genuken edo egon litezken kontuak, ez? Orduan gaude, geldotze ekonomikoa datozen hilabetetan, hazkunde negatiboa dagoela entzuten hasiko gara, eta Europarra gara, eurogunean sartuta gaude, eta horrek esan nahi du, seguru asko lehenengoz historian Euskal Herritar guztiok txanpon berdina daukagula, eta ez hori bakarrik, baizik eta beste kasi 200 milioi lagunekin partekatzen dugula txanpon hori, ez? Eta horrek zer dakar ona edo zer dakar txarra, oin euroa pixka zalantzan dagoen honetan, esan nahi du, moneta politika ez dugula guk herri bezala kontrolatzen, baina Frankfurten kontrolatzen da, eta ez dago beraz gure esku, hori Frankfurtek badauka gauza hon bat, adibidez Madrilekin konparatzen baldin badugu, ez? Europako Banku Zentralak badauka asmo sendo bat, inflazio gutxiko kontestu bat mantentzeko, eta epe luzean, inflazio txikiko herrialdeetan hazkundea egonkorragoa izaten da, ez? Hau gogorarazten dut, azken finean arazoa ditugunean badagolako joera bat esatea, eske euroak sortu du arazoa, eske euroa sortu zanetik inflazioa ez dakitzen bastekoa dan, euroa sortu zanetik, beste kontestu batean sartu gea euroarekin, hori egia da, baina pentsatzen baldin baduzute zer nolako arazoa dauden Grezian eta bar, hor sakonean dagoen gakoa da inork ez duela eurogunetik kanpo egon nahi. Barruan daudenetako inork ez du irtetzea pentsatu ere egin nahi, ez? Benetan izango litzatekerako oso kolpe gogorra, bizimailari, aurrezkiei, konfiantzari, inbertsioari, maila guztietan, ez? Orduan, arrisku hori hartu baino, barruan mantentzea hobesten da. Eta moneta politikaik ez bali maukazu, inbeharretzuna da politika fiskala, hau da, gobernuak erabaki behar duna da, zenbat diru jaso bere enpresa eta familietatik, eta ze arlotan edo ze gaitan inbertitu, ez? Eta hori da benetan guk eskumenen batzuk ditugun politikak, eta hortan zentratu behar dugun. Orain, moneta politika guretzak gaur egun emana da. Osea da, ez da, kanpo futbolean marra bat dago, eta marra hori da horren barruan jokatu behar dugu nahi edo nahi, ez? Eta hori da gutxora hemen agertzen dena. Europari buruz ari ganean, oso kontuan hartzekoa da, estatu batuak ez bezala, esate bateako, Europa ez dutela osatzen 200 milioi, edo nazio bateko 200 milioi biztanlek, baizik eta estatu ezberdinetan banatuta dagoen jendeak. Honek baduka garrantzia, azken finean, estatu bakoitza badukalako bere armada eta nolabait bere subirautza, eta orduan ez dagoelako garbi, adibidez, Ameriketako estatu batuenetik kasuan dagoen bezala, zer gertatu ote liteken estaturen batek erabakiko balu eurotik ateratzea, edo benetan ondoa joko balu, Greziaren kasuan izan dan bezala, baina herrialdea hundiren bateka esate bateako, ez? Azken finean nahi gea, moneta partekatzea oso
gauza serioa da, pentsatuko duzen bezala, ez? Eta moneta partekatze horrek, kontestu berri hortan sartu gaitu, eta Europaren barruan kokatu behar du gure burua jakiteko, lehen garai batean erresagoak ziren irten bideak, inflazio asko eduki, eta gero tartean devaluazio bat egitea, hori ate hori nolabait itxita daukagulako, ez? Eta, sarrera luze honen ondoren, ze kontatuko izet, epe laburrean, lehenengo epe laburrak inasiko naiz, ez? Hemen ikusten dena da, munduko ekonomigune nagusietako enpresarien aurrikuspenak, ez? Eta enpresarien aurrikuspenak jartzen ditut hemen, nahiko ondo islatzen dutelako gero zer gertatzen den inbertsioarekin, ez? Normala da bezala, norbait kezkatuta eta gauzak ilun ikusten dituela baldin badago, normalean ez du inbertsio egiteko animo handirik izaten, eta horrek ondo aurre esaten du pixkat ekonomian zer gertatu liteken, ez? Hor, Europa dago urdinez, ikusten duzu azken hilabete hauetan, nola berantza doan, ez? Eta, beste herrialde batzutan, olako errebote txiki bat izan den bezala, Europak badauzka gure baditugu Europan nola baiteko arazoak, ez? Ze pasatzen da, gaur egungo mundua oso elkarlotua daola, hor ikuste dituzuen marrak mugitzen dira, baina gutxi gora bera danak antzea xamar doaz, ez? Bakoitza bere nabardurekin, honek esan nahi du ez da hola irlarik. Osea, gu benetan Europa o Ameriketan krisi oso handi bat sartzen baldin bada, Txinak ere, naiz eta hazkunde handia izan hori igarri egingo du, ez? Orduan, garai batean ez bezala, nazioarteko bloke guztiak oso elkartu lotuak daude. Eta datozen hilabetetarako arazo gehien Europak izango baldin baditu ere, beste gure ekonomikoak ezin dira horrekin oso lasai egon, ez? Ze berezitasun dauka Europak? Hemen ikusten dezuen, hau da azken finean hainbeste aipatzen den arriskusaria, da Europako estatu bakoitzak, bere defizitak eta bere zorra finantziatzeko, jun behar du merkatuak esaten zaion gauza hortara, ez da? Jun behar du dirua eskatzera, eta dirua eskatzea joaten denean estatu bat, segun zein dan, ez zaio prezio berdina ematen, hori ere normala dan bezala, ez? Azken finean, Grezia bat ez da Alemania, eta Espainia ez da Frantzia, ez? Eta rating etxei errua bota diezaiokegu, esan dezakegu guztiak gure kontra daudela, danak Amerikarra daudela, Europa zigortu nahi dutena, baino egia dena da, zuk hori ospea bezala da, ez? Persona batek noiz utziko zenioke norbaiti dirua, ez? Konfiantzaren bat ematen baldin badizu, ezagutzen duzulako aspalditik eta badakizulako bere hitza betetzen duela eta nolabait disiplina ezartzeko kapaz dela eta horre guztiak nolabait denbora handia eskatzen du, ez? Izen bat, ospe bat lortzeak. Eta hemen Europan gertatu dena da, ikusten dela zenbait herrialde bere honetik irten da, edo behar baino gehiago gastatzen jardun direla, eta gero, kaso berri txarrak emateako garaian ere, ez direla oso zorro zibili, ez? Orain dela, 3 bat urte edo izango zen, Angela Merkelek martxan jarri zuen inoizko rekorte presupuestarioa handiena Alemanian. Gu hordaz ez ginen ohartu ere egin, osea, gu hemen geunden krisia ote zen, edo ez eztabaidatzen, edo plane hori egin behartzen, edo 200 euro ziren, edo umea jaiotzeatik 2500 euro, osea, gu hori egiten egin bitartean, Alemaniak egin zuen, bigarren mundu gerratik izandako rekorte presupuestarioa handiena. Eta hori oharkabean bezala pasada, baina gaur egun, ikusten da, Alemania dagoela oso lasai, eta krisi hontan ere, konparazio erlatibo horretan oraindik eta ere itxura hobea daukala, ez? Bere bizilagunekin konparatuta. Honek ez du esan nahi Alemaniantzako hau ona denik, esan nahi dut, hau iraiak 11an goratzen bazate, hegazkinek etxe bizitza jo zituztenean, eroi izien 2 torre handi horiek, dorre horien inguruan zeuden beste 7 edo 8 ere botain behar izan dituzten. Azkenean, zure bizilagun bat oso gaizki dabilenean, hori norberarentzat ere ez da oso lasaigarria, ez? Hori ere ez galdu begitek, ze askotan beti pentsatzen dugu nor da gure kontra, ez? Edo Alemania ari da hau guztia hau eragiten, ez, osea, Alemaniak ere baditu bere kezkak gai honekin, baina, gai honetan ikusten dena da, hor daukazue, reitina aldatu edo ez aldatu, hartzen baduzute ozein herrialde Espainia, ez? Urdina banola, geroz da garestiagoa da beretzako urdin argi hori, geroz da garestiagoa da beretzako finantziatzea, baina, konparatzen baldin badugu esate bateako, Portugalekin noski, baina Italiakin berarekin ere, edukidu bilakaera, hobe bat, momentu batean zuk lortzen baduzu jendeari konbentzitzea,
txintxoa izango zehala eta nolabait konfiantza hori lortzea denborarekin horrek onurak ekarritzake, ez? Merkatuak pentsatu dezakegu gaiztoak direla eta erratu daitezke akaso, baina epe luzean gertatzen diren gauzak normalean bere azalpena eta bere logika. Zein barkatu? Oin ondo da on? Ez, bueno, ondo ez da ondo, hor gauza da, herrialde bakoitzak bere burue finantziatzeko. Mikrofonoa, barkatu. Vale. Ez, bueno, kontua zein da? Kontua da, estatu bat, zuen pentsatu, estatu bat datorkizuela diru eske, ez? Estatu batez fiatze ez baldin bazea, nola utziko diozu dirue estatu hortako enpresa bati o famili bati, ez? Estatua da nolabait herrialde bakoitzean zergak batzeko eta zergak jartzeko ahalmena daukana boterea, estatuek gaizki baldin badabil, ez dago estatu hortan ondo ibiliko dan bankurik, noski ezetz, eta enpresak ere, familiak ere larri, ez? Imaginatzen duzu hori norbait, Greziako enpresa bat etorriko balitza izue diru eske? Ezautu gabe, besteik gabe greziarra izate hutxagatik, ez? Badakizu, olako zuloa eta olako arazoa dituen estatu batetik, normalean jendeak atzera egiten du. Dirua oso bildurtia da, eta pentsatu behar duguna da, esaten ari garenean, estatuak arazoa ditula bere burua finantziatzeko, horrek dakarren ondorioa da, estatuak arazoa baldin baditu, zer esanik ez, enpresa batek, edo famili batek, ez? Orduan, Europak ez dauka nolabait mekanismo bat oraindik martxan kontu honi aurre egiteko, eta zaila izango da gainea olako mekanismo bat martxan jartzea, zergatik, nolabait herrialde hauek laguntza behar baldin badute, subirautza galtzen ari delako ikeragarri, ez? Oin egun hauetan entzungo zenuten Valentziako elkarte autonomoak, ondoa jodu, ez dauka dirurik bere zorrak ordaintzeko, hori da realitatea. Eta Valentziako elkarte autonomoari, izaio dirua ematen Madril, ordainketarik eten ez dezan. Karo, hau Espaini barruan, egiten da, aguantatzen dezu nolait pintza sudurrean jarri eta beste alde bat begiratuta, ez? Europan gertatzen dena da, karo, estatu subirauak direla egoera hortan egon daitezkenak. Eta horrek tamaina handiagoko arazo bat sortzen du, ez? Espainiako zorrak alemaniar batek ordaindu nahiko ditu, edo preste egongo da edozein presiotan esatea, ez Espaini salbatu behar dut egin ditunak eginda gero hau mantendu dezagun. Espainiko kasuan, elkarte autonomoan kasuan ikusten ari gea baietz, eta horrek guretzako esan nahi duen arazoa da, akaso, Valentziaren kasura bueltatuta, Valentziak egin ditun gehiagikeriak norbaitek ordaindu beharko ditu, estatu espainolak, eta estatu espainol horren barrun guri zama hori gehitzen baldin badigute, hori guretzako da arrisku faktore ikaragarri bat. Ez azken finean, hemen bakoitzak eduki behar dulako ardura bat, eta norbaitek egindako ardura horri eutxin behar zaiolako, ez? Orduan, estatu baten barruan oharkabeago pasaliteke, baina estatu ezberdinen artean garbi dagona da, eta greziarrek nahi dutena esan dute, alemaniarrak ez daudela prest greziarrek sortutako faktura edo zuloa ordaintzeko, ez? Eta hori nik uste dut elkartasuna ondo egon litekela, baina normala da bezala bere mugak ere baditu. Epe laburrean ze gertatzen nahi dan? Benetan gertatzen nahi dana da hazkunde ekonomiko handiko guneak ere badaudela, gu hemen oso kezkatuta daude gure hazkundearekin, gure enpleguarekin ezagizar, baina munduko ekonomia hazten ari da. Hor, Txina behiratu ezeik ez dago, edo gora bidean dien herrialde horietan, emergenteak esaten zaien herrialde horietan, herrialde horietan hazkundea badago eta krisiaren arrastoa da askoz leunagoa, ez? Zein da kontua? Gurea bezalako ekonomiak askoz hazkundea apalagoa dutela, eta gainera gure bezero nagusiak, guk euskal ekonomia bezala saltzen ditugun 3 eurotik 2 zuzentzen ditugu Europara, eta orduan, Europak doministiku edo geldotze txiki bat jasaten duen bakoitzean, horrek gure ekonomiari egiten dio kalte asko handiagoa, ez? Eta gero horrik gehitzen badiogu, Espainiako merkatua kako txartean hilda dagola, gure enpresek orain ez daukate erreza non edo nori saldu, ez? Hau, ez dakit igual,
teknikoegia izango da, baina gauza da, gogoratzu ezate nola Espainiako konstituzioa aldatu zen arrapalada baten urteetan bat ere ikutu gabe, ez? Eta nahiko harridura sortu zuen, nola PP eta PSOE hori bi gauzatan bakarrik jarri dira ados, jaurlaritza hartzen eta erreforma hori egiten, ez? Nahiko gauza bitxiak. Zein da kontua? Gauza da, Europak martxan jarri nahi duela mekanismo bat, estatu bakoitza behartua egon dadin disiplina minimo bat jarraitzera. Eta orain arte zegoen Maastrichteko ituna, orokorrean esaten zuna, bueno, baten bat desbideratzen bada zigorra jasango ditu, gaina Alemania eta Frantzia izan zian itun hori hautsi zuten lehenak, aurreko Europa, bueno, Alemania batu zan garaian eta izan zion bere gora berak, baina kontua da orain, benetan Europak, eurogune bezala aurrera jarritu beharko badu, estatu guztiek beharko dutela askoz, bueno, nolabait, jokaera disiplinatu eta lotuago bat, ez? Grezia asko aipatzen dugu, baina pentsatu, Greziari dirua eman zioten bankuek erdia berreskuratzen badute, ez? Emandakoaren erdia berreskuratzen badute, asko izango dela, ez? Hori hola esaten dugunean, ematen du ez dela ezer, ez? Baina pentsa zuetako edonork, norbaiti 100 euro utzi eta 50 bueltatzen dizkizuela, ez? Hori da benetan Greziak eragindun arazoa, orduan, estatuek nahi dutena da ez dadin inor gehiegi deskontrolatu, ez? Eta horretarako hainbat arau konpleju jarri nahi dituzte eta hortik dator esate bateako Madrilek oin eman diun abisua autonomia erkidegoen aurrekontua ere kontrolatu egin nahi duela. Ze Madrilek daukan arazoa da berbera, Europak daukan berbera, baina bere estatu barruan, ez? Eta Valentziaren kasua bueltatzen naiz. Hor egon diren gehiagikeri horiek guztiak garaiz gelditu izan balira edo kontrola handiagoa izan balitz, oin ez geundeken gauden egoera. Eta oin gauden egoera da, hori, bat formula, Copa America, Ciudadelas Artes eta kontu horiek guztiak han egin dituztela, eta bestelako batzuk ere egingo zituzten, baina kontua da ez daukatela dirurik, baina ez naizari olako evento handi bat egiteko, ez daukate dirurik euren eskolak ordaintzeko. Osea, eskola kontzertatuak istear daude, 500 eskola. Valentzian izan daitezke 500 ikasle eskolako, ez? 250.000 aur egon litezke biharretzi euren eskola itxita dagoela. Karo, hori, benetako, hori ja ez da arazoa, 250.000 aur kalean, ez? Pentsa, zer eragin dezaketen. Horregatik, PP-ren gobernuak esan du, ez, inungo autonomia erkidegoik ez du ordainketa itanik izango. Eta horrek badauka alde hon bat, 250.000 aur horiek eskolan izango dielako, baina alde txarba badauka, eta da norbaitek ordaindu beharko ditula arazo horien diruak, ez? Eta, bueno, gu hor gaude, ez dakite barruan edo ondoan, baino nik behintzat nahi baino gertuago daude, ez? Eta horren, Madrid esaten duena, bueno, baino dutana da, jende guztiaren aurrekontuan neu kontrolatu. Karo, honek Euskal Buru Jabetza Fiskala erabat baldintzatzen du. Ez dakit esan egin duten, edo egin ahal izango duten, ez da, baina kontua da Euskal erakundeek oroar, ez dituztela gauza gain gaizki egin, besteekin alderatuta bintzat, eta gazteleraz esaten duten pagar justos por pecadores hori gertatzeko arrisku handi xamarra daola, ez? Ulertzekoa da Madrilek aurrekontua kontrolatu nahi izatea, baina gure kasuan bide jabekeri handi xamarra gertatuko litzake. Hemen badago bestelako irten bide bat, norbaitek kanpotik hartu eta konpon dezala nahaste borraste hau Europari, Euroguneari eragiten dion hontan. Hombre, begira, hor ikusten, eskubiko grafiko horrek adierazten duna da, erraxi esan da, ez? Zenbateko artilleria jartzen duen martxan gune ekonomiko bakoitzeko banku zentralak. Eta orduan ikusten duzue, BOE hori da Inglaterrako bankua, FED da Ameriketako Estatu Batuetako banku zentrala, eta hor dago Europako banku zentrala, ez? Osea, proportzioan, Europako banku zentralak egin duna da besteek egin dutena, baina askoz gutxiago. Eta esan guztute, zergatik, egin dezala esku hartze handiago bat, ez? Lehengora gatoz, Europako banku zentralak egin dezake esku hartzea handiagoa, baina ziurtatu behar du jendeak ere nolabait konpromiso batekin jokatzen duela. Hau da, ume gastatzaile, seme gastatzaile bat balima daukazu bezala. Beak egin ditzake zorrak, jatetxe eta denda guztietan, eta zu guraso bezala atzetik ordaintzen joan. Baina, karo, momenturen batean horri mugaren bat jarri nahi diozu. Ze bestela, horrek ez dauka mailerarik, ez? Orduan, hori bera gertatzen ari da pixkat orain banku zentralakin. Osea, Europak zerbait gehiago egin dezake, baina ziurtatu nahi du estatuen aldetik ere konpromiso bat, maila bat badagola. Eta, bueno, hor,
grafiko hortan ikusten dut, Europako Banku Zentralak zer egin oraindik badaukala, ez. Euskadira etorri eta hola, zenbaki batzuk ez zaituzen mareatu nahi, zenbakiekin, baina ikusten dena da, 2011-12-erako barruko eskaria, esportazioak zerbait azten dira, baina barruko eskaria ez. Horrez esan nahi du, badakiguna, konsumoa, oroar, famili eta enpresen konsumoa nahiko apal dagola, konsumo publikoa ere murrizteketekin jabilela, inbertsioa jaisten ari dela, eta kanpora saltzea dela orain daukagun alternatiba ia bakarra, ez? Eta kontestu honetan oso zaila da enplegua sortzea. Hori, nahiago euruke kontatzea errezeta magiko badauka dela eta 3-6 hilabetetan hau mundu hau goiti bera aldatuko dela, baina normalean ekonomilariok itzen dutuguna da proiekzio estadistikoak eta mundua iraultzen ez baldin bada bintzat, daukagun panorama epe laburrera da, hazkunde apala eta enplegu sorrera are apalagoa edo negatiboa, ez? Eta hori ez da aldatuko epe laburrean modu errazean. Zein gauzatan gaude oso lotuta Espainiako ekonomiari askotan lan merkatuko regulazioa esate bateako zerga alorra nahiz dago buru jabeak izan zerga zama totala nolabait Espainiakoren pare egon behar degulako edo zenbait zerga balionantzaren gaineko zerga IVA Espainikoari lotura daukalako eskari bezala o merkatu bezala ere Espainia oso bertan daukagu eta esan dizuet lehen merkatu hori oso ahul dabilela eta gero gertatzen ari zaigu baina Espainia kanpotik espainol bezala ikusten gaituztenez estigma hori ere ordaintzen ari garela, hau da, naiz da asko tematu, rating hobea daukatela gure aldundiek eta jaurlaritzak Espainiak baino edo Espainiko beste autonomia erkidegoak baino gu diru eske Alemania joten geanean espainol bezala ikusten gaituzte. Eta orduan aplikatzen digute espainolei dagokien prezioa nolabait esan dut. Orain epe labur eta erdian daukagun panorama dela mailegu gutxi izango diela oroar, bai sektore publikoarentzat, bai pribatuarentzat, mailegu gutxi eta garestiak. Hori izango da inguruan daukagun realitate berri horren ezaugarrietako bat, ez? Eta gero bain bat merkaturen arautzea ere, telekomunikazioak argindarra eta hori biztan da legedi espainolak eragiten digula, ez? Orduan, nik hemen grafiko hauetatik batez ere ezkerrekoa gustatzen zait. Hemeneak usten dulako hor 2004tik ikusten badezue. Marra gorri honek esaten duna da Espainik egin dula atzerriko aurrezkia importatu, ez? Honek esan nahi du. Azkenengo 7 urtetan egin deguna dela kanpoko jendeari dirua eskatu hemen inbertsioak iteko. Hori idea ona edo txarra izan liteke, segun zer egiten da diru horrekin, ez? Pentsatuko duzuen bezala. Eta hor ikusten da, batez ere urte horietan guztietan enpresak izan ditezke promotorak edo izan ditezke ikerketa kimikoa egiten duten enpresak, ez? Baina oroar ekonomia bere osotasunean begiratuta ikusten dugu hainbat urtez kanpoko aurrezkia ekarri duela Espainiako ekonomiak, eta gero ja 2008tik aurrera agertzen da hor urdinez administrazio publikoak, ez? Administrazio publikoak asko sufritu dute geldialdi ekonomikoarekin, euren diru sarrerak amildu egin dira, eta hortik datoz defizitak, eta hortik dator defizit horiek finantzatu beharra, ez? Kanpotik berriro esaten dizuet, besteen betaurrekoetara geure kutxak erakunde espainolak dira. Eta erakunde espainol bezala zalantza sortzen zaie benetan kaudimena ote duten edo ez. Esan dezadan bidena baietz, Espainiakoarekin alderatu asko zobeto daudela euskal aurrezki kutxak, baina egia da baita parte izan direla esate bateako Alemaniako erakundeak izan ez diren beste arazo mota batean, eta da inmobiliarien burbuila hortan guztian. Atzera bueltatuko naiz momentutxo batean. Horrekin esan nahi duena da, bankuek denbora luzez zailtasunak izango dituzten maileguak normal xamar emateko. Zergatik, lehendik eman dituztenak, kobratu nahi dituztelako. Horrek zer eragingo du, inbertsio plan berritarako diru gutxi eta garestia. Hori da gure kontestua ezaugarrituko duen gauzetako bat. Zer egin beharko litzake, zer lagunduko luke asko ekonomiaren martxan? Estatuak lortzen badu jendea konbentzitzea berari dirua emanda ez daukala arriskurik, eta hori da arriskusariaren jeitsiera emango balitz, horrek lagunduko luke
pixkat ekonomia osoaren finantza kostua jeisten. Ze, estatuak zaintasuna dituenean, esan dugu, bankuak, enpresak eta familiak ere zaintasunak dituztela. Finantza larritasun hori arintzen bazaio estatuari, beste guztiei ere gutxituko zaie. Eta gutxitzen baldin bazaie, hor aurrezki handia on laiteke. Ze oraintxe bertan, tensio batean bizi dira azkenean, bai bankuak, bai enpresak, bai familiak, ez? Eta bueno, denbora baterako, seguru asko, hainbeste kongelazio eta gogorrak dien arren errekorte horiek guztiak, egia da beste alde batetik, lehiakortasuna irabazi egiten dezula. Hau da, lehengoan irakurri nun Alemaniako postariei soldata 104 igo dietela aurten, ez? Horrek esan nahi du, Espainiako postariak baino 104 garestiagoak izango direla hemendik aurrera. Eta hori, azkenengo urteetan kontrara gertatu da gehiago. Ez, esan nahi dut, Espainiako soldatak igo dira martxa batean, kaso etzegokiena, beste herrialdekin konparatuta, eta karo, garai batean devaluazioaren atea erabiltzen zuen Espainiak tartean, baina orain ja ate hori ez dagoenez, soldaten ezberdintasun horiek garrantzitsuak dira. Ez orduan, lortzen baldin bada, pixkat lehiakortasun hori berreskuratzea eta konfiantzak bere onera ekartzen baldin badugu denborarekin, baina denbora desente beharko da, noski, bai inbertsioa eta bai enplegua hobetuko dira. Baina nik uste dut hasiera dela estatuak nolabait izen ona edo ospea berreskuratzea, finantza sistemak ere onura hori jasan dezan eta posible izan dadin mailegu gehiago ematea. Benetan nor gean edo nor gean ez genduke ahaztu behar, ez? Azkenean 7, 5, 10 urteko amets batean bezala egon baldin bagera ere, ez, Euskadi, autonomia erkidegoa kasu hontan, da nagusiki hor goian ezkerretan ikusten duzuen arma maraun horrek adierazten duena da, ekipo ondasunak eta semi-manufakturak saltzen dituen, eta automobilgintzan ere esportazioen zati garrantzitsu bat daukan ekonomia bat dela, eta baditu beste zenbait ezaugarri, eramangarritasun ekologikoa edo sostenibilidad esaten zaion hori oso zalantzazkoa, lehen esaten genuen petrolearen menpekotasun handi horregatik, balio erantsi eta berrikuntza aldetik, ez gara munduko zilborra, gero erakutsiko dizuet grafiko batzuk, ez gara munduko txarrenak ere, baina zenbait urtetan bazirudien, ezagit, munduko liderrak ginela, eta hortan ez gara, teknologia aldetik eta asmakuntza aldetik, gauza politiak egiten ditugu, zenbait sektoretan, eta zenbait enpresa osonak baditugu, baina ez gara, esan bezala, munduaren zilborra, eta gero badaukagu besteak beste demografiaren arazo oso handi bat, eta atzo bertan atea zituen INEK, Espainiako Estatistika Institutuak datu batzuk, eta da oso haur gutxi ditugula, inmigrazioa ere, Espainiako gainontzeko herrialdeak, baina gutxiago eduki dugu, eta datozen urteetan, demografia zartze ikaragarri edukiko dugu. Eta 75 urtetik gorako jendea izango dira gurean gutxinez 5 bat, edo, ez dakit, 75 edo 80 ziren benetan. Zifrak ikaragarria dira. Azkenean, pensioen aldetik Espainiako arauen menpe gaude, baina egia da, autonomia erkidegoak demografikoki, arazo bat izango dula gutxi barru, oso ume gutxi jaio izan dielako urte askotan gainera, hau ez da oingo krisionen ezaugarri bat, baizik eta azken 15-20 urteetan behintzat hor izan dena, ez? Eta ja amaitzera, azkenean epeluzean zer egin behar da hobeto bizitzeko, errenta handiagoa izateko, besteak beste, eta zer banatua edukitzeko, ez? Gero elkartasuna, eta badira hor hainbat gai Mirenek aipatu ditunak, eta eztabaidatu daitezkenak, baina hemen horko grafiko horietan ikusten dena da, batetik, ze harreman dagon, zenbat eta gorago esan nahi du herrialde horiek aberatsagoa diela, eta beko ardatzean, ezkerretik eskubira esan nahi du, jendearen ze portzentaiak dituen nolabait ikasketak gutxienez bigarren hezkuntzako ikasketak, ez? Eta ikusten dena da, goian eta eskubitan ze herrialde dauden, badaude Suitza, daude Austria edo Alemania, esan nahi du, herrialde horiek daukate oso aberatsak dira eta kasualidadez edo ez, bere jendeak ikasketak desente ditu. Eta behan ezkerretara, hor ikusten dira Portugal, Andaluzia, Extremadura, eta, kontestu hortan, Euskal Autonomia Erkidegoa hortxe dago, ez? 120 eta 120 tarte horretan, ez? Nafarroa ondoan daukala. Horrek esan nahi du, Espainiakin konparatuta,
hau paradisu badala, baina Europarekin konparatuta badala, bueno, nahiko bat ateratzeko beste. Ez da gutxi bat, baina ez da munduko zilborra ere. Eta beste horren beste, gertatzen da, begiratzen degunean, gure ekonomian zenbat diru bideratzen dan ikerketara eta garapenera. Eta zergatik esaten dugu bete ikerketa eta garapena hain garrantzitsua direla? Bueno, grafiko hortan ikusten delako, kasualitate ez, herrialderik aberatsenak Danimarka, Suedia, Finlandia direla, ez kasualitatez, gastu gehien egiten dutenak inbertsio eta garapenean. Eta orduan, hor ere beste marra hortan gu Espainia baino hobeto gaude, hor Madrid eta autonomia erkidegoa elkarren ondoan daude, ikusten baituzu erdi xamarrean, baina hortxe daude, erdi xamarrean, Suediako edo Danimarkako mailara iristeko, tartea falta da. Eta orduan, epe luzera hontatik ateratzeko errezetak beti suposatuz sistema hontan jarraitzen dugula, ez dagoela sekulako iraultzarik, ez dago errezeta magikorik, da beti egin izan dena, hobeto egin, eta pixkat geure onera ekarri, eta ez ahaztea pixkat nor garen, ez, 10 bat urtetan pixkat despistatu edo iruditzen zait egingo ginela, baina benetan sakoneko arazoak eta konponbideak betiko bertsuak dira, eta ziklikoak baldin badira krisiak, krisi hontatik ere aterako gara, baina hor bere denbora eskatuko du. Ez hori ere, eskerrik asko etortzegatik.